Esku artean dugu bertze taldeetako ordezkariek zein entzulek eman dituzuen bozen emaitza. Eta horien arabera gaurko saioko eta Bardoak 2016ko irabazlea, Atekaberts taldea. Etxarri zara herri, ederra goita be, bertso zaleen kabi, herrigintza labe. Bertso zale elkartea, lan honen zutabe, zuri esker gaur holtza gain honetan gaude. Horren beste talde, alderikan alde, ezingo zen ibili Bardotan alare. Saio da bilen entzulerik gabe, entzulerik gabe.